goaz eta mugitzen den gezia esperimentua egingo dut. Behar dena da kartoizko gezi bat, belarriko palito bat eta Ariel horrela. Lehenko hartu behar dugu palitoa eta hartu behar dugu pixkat horrela ez. Sartzen dugu uran gezia eta kontu zatiarekin sartzen dugu palitoa. Kaixo, ni Luis naiz eta egingo dizut arrautz saltoka egiten duen esperimentua. Behar dugu pote bat, arrautz bat eta oztina. Lehenengoa irikitzen dugu eta sartzen dugu arrautza. Kontu zibiri behar da, zeren puskatu orain irikitzen dugu eta botatzen dugu oztina. Orain, behar da, arrautza kubitu behar du guztia. Orduan, orain, izten dugu eta itxoin behar dugu 48 ordu. Orduan, 48 ordu pasa ondoren, hau gelditzen da. Orduan, joan behar gara oztina kentzea. Eta orain dugu arrautz saltarina. Ezin da bota asko altu erektik zeren alda puskatu. Orduan, aldezu joraztu zure lagunekin kontu handiarekin. Kaixo, ni Yasmina naiz eta egingo dizuet ostadarako esperimentua. Lehenengo behar duzue papera, alda zerbilletak, baina, nik papera dut. Eta gero, 3 bote jogurezkoak, kristalezkoak izan behar dira, bat txikiagoa eta erdian egon behar da. Eta 3 kutxeria. Eta gero koloreak. Ateratzen dut koloreak eta nik hartuko dut nola rosa, horia eta urdina. Horia egon behar da erdian eta urdina hemen, arrosa hemen. Eta behar dut voluntario bat, zu. Bota behar dut ur pixka bat, bota behar dut pixka. Erdien txikie, oso gutxi. Eta eta orain botako dugu koloreak. Eta azten gara mezclatzen. Oso ondo demezklatu behar da, zeren ez baduzu demezklatzen ondo ez du funtzionatzen. Behar dira nola tenperak edo margo espezial bat.
hartzen dugu papera, sekatzen gara eskuak, eta hemen hartzen dugu kutxarrak. Eta, bueno, azten gara hartzen duela bi paper, eta, bueno, eta azten gara enrollatzen hola. Jau behar du, eta jartzen horia funtzionatzen du bietan. Horia jartzen baduzu papera hau jartzen duzu horian eta arrosan, eta bestea urdinan eta horian. Koloreak gora juten direla eta oso polita gelditzen da. Eta igotzen dira. Kaixo, gaur egingo duguna da aeroslizador bat. Lehenengoa behar duguna da kola, globo bat, tapoia dakana hau, eta eta CD bat. Lehenengo tapoia pegatu behar da hemen CD-an. Eta gero, jarri globoa hemen eta hau aterako zaizue. Eta gero tapoia irekitzen dugu eta putxe egiten dugu. Eta gero hau lurretik aldegu pasa lagunekin. Eta orain tapoia iriki eta bakera zer gertatzen da. Kaixo, ni Zelain naiz eta gaur arrautz irristakorraren esperimentua egingo dizuet. Behar dena da botella bat hau lodia duena, arrautza gosi bat, botella bat urarekin eta pospoloa. Behar dut bolondrez bat. Zu. Behar dugun orain arrautza gosia ireki. Bolondrez jauna, mesedez. Eta orain ja arrautza gosia sali gabe dugu. Azalak usten ditugu hortik. Orain nire bolondresa jarri behar du hemen. Eta ikusten da, jarri mesedez, ikusten da ez dela sartzen. Orduan, bustiko dugu orain ja gure arrautza gosia urarekin dago eta orain fosforoak pospoloak irekiko ditut. Eta segituan nire bolondresa jarri behar du arrautza.
Eta sartu da gure arrautza.